nik aurkeztuko detena ja aplikazio industriala da, teknologia erabiliz, teknologia berria sortzea. Eta kasu honetan, nik nator Kiro Robotics enpresatik, eta gure helburua da teknologia fabrikatzea batez be ospitaletako farmazietarako. Bizkate enpresa hau dator Mondragon korporazioak bultzatuta, 2008an bazizulako bizkate negozio estrategiko bezala osasuna ikusten, eta hortik kooperatiba batzuek sortu zuten aktibidade berri bat, edo behintzat proiektu bat, ea hortik zer ateratzen zen. Eta hortik atera zena zen produktu hau. Kiro onkologi deitzen den robot bat, kimioterapia preparatzeko robot bada. Eta hau onkologikoarekin elkarlanen egin zen, holako produktu bat nahi oez behar dulako nun frogatu, ezta? Eta holako proiektua nola sortzen da, ezta? Idea bat behar da lehengo. Kasu honetan Borja, gure zuzendaria, bera pixkate automatizazio munduan zebilen, lanean, Mexiko estatu batuetan hango enpresasko bizitatzen, eta bururatu zitzaion, bazegoela hor sektore bat edo zeu zer egiteko aukera, ez? Eta, pentsatu zauen, ikusi zauen olako beste ejemploren bat, eta pentsatu zauen, bazegoela hobeto egitea, hori da berak usten zauen. Ideia bat ez da nahiko, finantzazioa behar dugu, lehen komentatu dute ere, Donostitik ere, bio Donostitik berrala finantzazioa, kaso hauetan ere, ideak oso onak eduki ditzakezu, baina diru minimo bat ez badezu biltzen, ideia hori aurreratzeko, ez dago zereginik, ez? Eta kasu honetan, korporazioak noski lagundu zauela, eta enpresa hauek, kooperatiba hauek, dirua jarri zuten, eta gainera batzuk know-how konkreto bat automatizazio industrialean. Gu gatoz mundu industrial batetik. Industria, baina industria burniaren industria edo... Eta kasu honetan, horrelako prozesu batzuetan sartzeko, segituan ikusi zen, behar zala persona bat edo persona batzuk, beste ezagutza batzukin. Kasu honetan, farmazia ezagutzekin. Eta hor, pixkat bultzada handi bat eman ziona gure prozesu guztiari, nahiara izan zen, beharrezko azalako, batez ere, gure bezeroak izango zirenekin, hizkuntza berdinean hitz egitea, ez da? Ez da ingenieroentzako mundu bat, baizik eta bizkat farmazia eta medikoen mundu bat. Eta, eta hala ere, ez da hor bukatzen. Bazkide bat behar dezu olako produktu bat merkaturatzeko, edo behintzat, lehengo desarroioa egiteko. Eta kasu honetan onkologikoa izan zen, eta, onkologikoa izan zen, batez ere, bertako farmazia burua, Gerardo, berakin topatu ginen, eta benetan oso tipo potentea, oso innovadorea, beti ideia berriak bilatzen, eta berari esker, nik esango nuke produktu honek argia ikusi zuela, ezta? Eta, naiz eta lehengo implantazio hori, onkologikoan gaur egun lanean dagoen, indala urte bete esango nuke, azaroa 2013an jarri zen ja gaixoekin lanean zuzenean, hori ez da nahikoa izan enpresari viabilidadea emateko edo aurrera pide emateko. Eta irailean Grifols multinazional katalanak enpresaren 40% erosi zeuen, eta horrei eskerrak behintzat daukagu bi gauza, finantzazioa eta bestalde batetik merkaturatzeko aukerak. Grifols merkatu hortan dabilen enpresa badalako eta korporazioko, Mondragon korporazioko enpresak ez daudelako mundu horretan, ez? Bien, teknologikoki, azkenean guk egiten duguna da, erabiltzen dugu dagoeneko desarrollatuta dauden teknologiak, ez? Robotika, edo kontrol industrialak, bizio artifiziala, komunikazioak, informazio eta komunikazio teknologiak, gero periferikoak, pisatzeko elementoak edo impresorak, eta ez? Eta hori dana erabilita, da sortzen duguna eta teknologia berri bat, ez? Kasu honetan, gure produktuak irtenbide bat edukitzeko, egiten duena da
lortu dezake edo egin ditzake, farmazietan onkologiaren tratamenduen 80% preparatu dezake, eta bueno, errez integratzen da farmaziako lan egiteko era normalarekin. Eta gero beste elementu bat oso garrantzitsua, bai babesten du, bai preparatzen duen produktua, eta bai erabiltzailea. Kimioterapiako medikamentuak oso medikamentu toksikoak dira. Erabiltzaileentzako ere ez dira elementu egokiak, eta ikusten duzue, zelako protekzio maila, eta sala txurietan lan egiten da, eta bar. Orduan, hori dena kontutan hartuta, egin behar zen produktu hau. Kasu honetan ikusten duzue, nolakoa dan, prestaketa ingurunea, gure robota daukan berezitasuna da 2 beso dituela, eta horrek ahalbidetzen digu prozesu desberdin batzuk momentu berdinean egitea. Lehenengo robot honek xiringak eta manipulatzen ditu, medikamentuak eta prestatzeko, eta bigarrengo robot honek medikamentua bera, bialetan etortzen da medikamentua bera gestionatzen du. Eta aukera ematen digu ere, hautzean datozen medikamentuak ere solvente desberdinekin likido bihurtzeko. Guk bakarrik likidoa dian medikamentuekin egiten dugu lan, azkenean. Berezitasun bat, hasieratik ikusi izan, makina hauetan edo gaur egungo prozesu manualetan ere oso garrantzitsua da garbiketa, ingurunea garbi eukitzea, ez egoteko kontaminaziorik medikamentu batetik bestera. Eta holako makina konplexo bat egiten duzunean, garbiketa gaur egun eskuz egiten da edozein lekutan, pentsatu genuen oso garrantzitsua zela hasieratik garbiketa automatikoa izatea makina honetan. Horretarako daukagu deposito batzuk, detergente konkreto batzukin, alkalinoa eta bar, eta gero desinfektante batekin, eta horrek ahalbidetzen digu, edozer istripu ere gertatzen bada makina barruan, medikamentoa isuritzen dela edo, ordu betean berriro ere makina prest daukagula erabat garbi lan egiteko. Eta hau, normalean egunero lana bukatzen dutenean, horlako ziklo bat lantzatzen dute, eta horrengo egunerako makina garbi daukate. Lehen esan dugu, prestatzen diren tratamenduen 90% bete nahi dela, horretarako makina oso flexiblea izan behar du. Eta formato oso desberdinetan ematen dira tratamentoak liku desberdinetan. Horretarako prestatu behar izan ditugu makina elementu desberdin pila batekin. Zailtasun bat egondana makina honetan da, elementu guztiak daudela pentsatuta eskuz erabiltzeko. Eta orduan makina automatikoak etzaile bat ere gustatzen, ez daukate gure eskoak dituzten habilidade guztiak. Hortaz, horrek ere zailtasun bat izan da makina garatzeko orduan, eta adaptadoren bitartez eta uste nahiko ondo lortu dela hori dena kudeatzea. Eta hortik aparte, gauza gehiago egiten ditu, gauza gehiago bizkate segurtasuna eta bermatzeko, esan dugu bezala bizioa eta erabiliz, argazek eta ditugu, ziurtatzeko medikamentu goki erabiltzen dugula, gero erabilitako materiala era seguru baten kentzen dugu makinatik, eta bar. Makina semiautomatikoa da, operazio manualak ere badaude, kasu honetan hemen enfermerak dira prozesu hau egiten dutena, eta makina kargatu, eta makina behin preparatu dira medikamentuak deskargatu, enfermerak egiten dute, eta horretarako daukagu trazabilitate sistema bat etiketen bitartez, ziurtatzeko erabiltzen dira materialak dagokion gaixoarentzako direla, eta ez ditugula nahasten, medikamentuak. Eta horretarako, noski, personakote laguntzak asontan pantalla badago, informazio guztiarekin, personak behar duen informazio guztiarekin, lanera seguru baten egiteko. Gainera, normalean makina bekoten dira salatxuri batzutan, eta farmazia buruak, normalean kanpotik
nahi izaten du hor barruan egiten ari diren medikamentuen kontrola eramatea, gainera berak dauka ardura balidatzeko medikamentu horiek, hortarako ere web aplikazio bat ere garatu dugu, kanpotik, makina bertan egon gabe, gauza pila bat egiteko, batez be balidatzeko medikamentuak eta ikusteko historikoak eta bar. Azkenean, makina mota hau, edo makina hau, ez da makina bat bakarrik lan egin dezakena. Nahi ez, konektatuta egon behar du ospitaletako informazio sistemara, GIS ditzen zaiona, azkenean oso datu delikatuak erabiltzen ditulako. Bada pazienteen datoak, azkenean tratamentu guztiak personalizatuak dira paziente batentzako, paziente konkreto batentzako. Orduan, ospitaletako datu baseekin elkartrukatzen du informazioa, eta nolabait konexio horik ez bagenuk eukiko, ezingo lirateke tratamentuak egin, makina honekin eta eskuz ere ez. Azkenean gaur egun adiez onkologikoan dana informatizatuta dago, ez da papelik erabiltzen errezetarako. Gure helburua makina horrekin, batez bezan segurtasuna bermatzea, medikamentu egokia, dosi egokian preparatzen dugula, eta bai erabiltzailea eta gaixoa era seguru baten daudela, ez da? Hala ere, askotan industriak igual kutsatuta, baina rendimentuara garrantzitsua da. Azkenean eskatzen dizute, eta makina hau jartzen badugu ze onura eukiko ditugun, ez? Eta gu pixkat egin ditugun kalkuluekin edo, onura daukatena da, lanean dagoen persona hori, ze persona bat behar da lan egiteko makina honekin, bere denboraren 150% erabili dezakela farmaziako beste lan batzuk egiteko. Eta, hemen komentario bat, holako guri bezalako enpresa teknologiko bat, esan geike, dago puntu baten oso estudiotuta dagoena. Edo bintzat estatu batuetan estudio saldeak direla, egin dute estudio bat horrelako enpresa teknologikoei zer ziklo daukaten, ezta? Eta gaur egun, ez gaudegu bakarrik mundu honetan, beste enpresa batzuk ere badaude, eta danak daude hemen, pixkate esan geike abismoaren edo pixkate honen mugan. Horrek zer esan nahi du, nolabait, teknologiak oraindik ez duela pauso hori eman, ez dela iritsi merkatura, bai, baude innovadoreak, normalen merkaturen 2,5 direla edo early adopters edo azkenean teknologia bere ganatzen lehenetakoak direnak, baina horrek merkatuaren oso zati txiki bat dira, 1,5 edo, eta bai gu eta bai gure kompetentzia eta azken finean teknologia bera ez badu lortzen, hortik pasatzea, ez da iritsiko egon daiteken merkatu osora. Ejemplo hon bada, adibidez, kotxe elektrikoa, esan geik ez, kotxe elektrikoa hemen dago. Urte asko doia, baina ez du lortzen salto hau egitea, ez da? Aldiz, tablet bat askar pasatu zen alde batetik bestera, ez da? Eta, gure plana zein da, orain daukagu instalazio batzuk, bat onkologikoan, Bartzelonan beste 2 instalazio, klinikean da Valdebronen, Basurton, urren urtean jarriko dugu, nahi duguna eduki makina asko martxan, datu asko behar ditugulako gure produktua merkatura lasai eramateko, eta espero dugu 2015an Europan lehenengo instalazioa jartzea, ziurrenik Burdeosen, eta, ja produktu berriak ere garatzen ari gara, eta 2016an mundu mailako merkatura. Bereziki ez du batuetara, potentzialki merkatu interesgarrina delako. Eta, teknologia oso ondo dau, baina azkenean teknologia personak egiten dute, eta talde hon bat ez baldin badago, nahiko zai izaten da, holako gauza bat aurrera eramatea. Eta ere bai esan, horre atzen zauten gaztei, hemen ikusten duzuen talde hau, formakuntza altuko jendia da, farmazeutikoak, doktoreak, ingenieriak, telekoak, informatikariak, normalian teknologian inguruen lan egiten duten enpresak eskatzen dute formazio potente bat, bai teknikoa, eta bai beste aspektu batzuan, bai hizkuntzak eta bar. Hori da dena.